Badakigu azken aldi honetan gizartea kezkaz beterik dauela. Eta beste askok baino arrenkura gutxixiago izanagatik, nik esango nuke karrera bukatu berritan gaudenok ere, lan munduan sartzeko hainean, urduritasun horrek geu ere jotzen gaituela. Eta metxetako lanpostu ura ogibide bilakatzekotan, badakigu kurrikulumak garrantzi handia izaten duela. Jakina, lan eskarmentua, motivazioak, historio inspiregarriak ere badire importantiak. Baina badakigu, jakin badakigu, eta aurten batik bat, enpresoa buruaren arreta piztuko duen gauzatxo hori, bitxikeria ura, agian, ohi baino erabakigarriagoa izango dela. Eta beraz gogo betean pulunpatu naiz. Nik neure txikian horretarako zer egin oten ezaken pentsamenduka. Eta laburtzu horrean, nebutzablok karturz. Georgiara zer den eta zergatik eta nola ekatzen nahi naizen azaldu arretekan, bi hitzez plangintza zer den zehaztuko dizuet. Beraz, ariketa honetan ikasteko prozesua jolasgarriagoa izan dadin, iraiaren batean, hau da, orain dela aste beti pasatxo, hasita, eta urriaren batera arte, bitarte horretan, egunero ikasiz, egunero mintzatuz eta egunero hizkuntza horretan barneratuz, zer maila lortuko ote dudan jakiteko ikasten ari naiz. Beraz, ontsalaz, ondo bidean, bideo hau lehen zatia izango da. Eta bigarren zatia hiztun natibo batekin izango da. Ia georgiera utxian aritzeko gauza izango ote naizen. Hau hizkuntza zaleon artean hizkuntza erronka deitzen da. Eta xedea normalean epe jakin baten buruan betetzekoa da. Askotan epea edo denbora tartea hiru hilabete izan daitezke. Edo bi, edo bat. Eta niri kasuan, urriaren errealitik aurrera ikasketei berrekin beharko baitiet, eta lanez lepo ebiliko naizelakoan, neuri buruari hilabeteko muga jarri diot. Baina agian, onaino etorri zara bilo honetan, jakin gabe georgiera benetan zer den. Georgiera, Georgia izeneko herrialde baten hizkuntza ofiziala da. 4 milioi hiztun baino pixka gutxiago dituena. Baina zergatik deliberatu dut herrialde urruti bateko hizkuntza bitxia ikastea? Edo bestela esan da zerk bulkatuko luke norbait georgiera ikastera? Ba, bakoitzak beri zergatiak izan da ere, nire bospasei bururatu zaizkit. Besteak beste, ondokoak azpimarratuko dituzke. Lehenenik, nik usteot georgierazko testu bat ikusten baduzu, arreta piztuko dizun lehen gauza, alfabetua izango lizateke. UNESCOk berak munduko gizateriaren kultur ondare imeterialaren sailkapenean patu du. Eta ja, horrek bakarrik erakusten digu zer nolako berezitasun duen georgierazko alfabetuak. Ez da edonolakoa. Ikusten duzuen bezala, ez du inolako zerekutsirik ez arabierazko alfabetuarekin eta ez eta latinezko alfabetuarekin ere. Alfabetu honek zaila badirudi ere, ez da horren besterakoa. Lehen egunean buruzu ikasi nituen memoniko batzuk erabilita, eta nik uste gero gehien kostatzen dena dela ohitzea alfabetu horretan irakurtzera. Ze azkenean guretzat latinerazko alfabetua askoz ere errazagoa delakotz, eta beste sistema baten mulgitzeak denbora eskatzen du. Bigarrenik hizkuntza bera. Nik uste dut zuetariko desentek ere jakingo dutela honez gero georgiera eta euskera lotzen diren teoriak asko izan diela. Ba, kontua da, euskera bezala georgiera hizkuntza isolatu bat dela. Egia da georgia herrialde horren barruan badirela beste hizkuntza gutxitu batzuk georgiarekin bat egiten dutenak hizkuntza familia horretan, baina georgiera eta aldi handiz hizkuntza familia horren hizkuntza handiena da eta 4 milioi hiztun izatera ez da heltzen. Errusiaren zat ere oso arrotza da, eta nik uste dut errusiera hizkuntza horrekin dituen loturak gehien bat maileguetara mugatzen diela. Euskararekin bezala ikaslioi zaitasun gehien sortzen zaizkigun gauza gramatika eta batez ere aditzak dira. Baina horren inguruan geroago itzengo dugu eta batek bat bigarren bideoan. Nik uste dut ordurako hobeki sigoni barneratuta izango baitut. Hirugarrenez georgiaren egoera, edo beto esan da, Georgia errealdi bezala non kokatzen den, geografikoki. Niri asko interesatzen zait olako nasketa bat nolako izan liteken ikusteko parada bat izatea georgieraz jakinez gero.
Aipatutako muda herrialdeak oso interesgarriak dira, adibidez Turkiako eta Errusiako kulturek ez dute zerikusi handirik, eta georgierak ere badu berea. Eta ildu horretatik jarraiki, hizkuntza utxetik aldendu da pixkat, nik ustez georgiaren paisajeak ere azpimarratzekoak diela. Batez ere mendiak. Ikusten badituzu georgiari buruzko artikuluak, mendiak eta paisajeak izugarrizkoak dira. Eta boskarrenez, Georgiako mendi altuetan edo kostalde zoragarrian, ibilian ibiliaz nekatuz gero, ba, jatetxe batera jotzan luzue. Ze, Georgiako sukaldaritza ere fama handikoa delakotz. Euskal, erranairuak dioen bezala, gure sabelak gure jabeak. Eta ikusten baduzu adibidez, katxapuri baten irudia, kontoratuko zarete zein ongi jaten den herrialde hartan. Katxapuri bat da, ogi puska bat, fresko-freskoa, eta gaznaz beterik, gero gurina eta arrautz gordin bat ere gehitzen zaio, eta hori guztia elkarrekin jaten duzu. Eta egarriak egonez gero, ardua behiala georgiatik etorri omen zen, eta gaur egun ere industria handia dago. Mendebaldekoak, arabiarrak eta ekialdekoak ere izan dira georgiako sukaldaritzaren eragin nagusiak. Eta erreparatzen badiozu adibidez plater horri, edo honi, erudi honetan, niri behintzat Shanghaiko Xiaolongbao janaria ekartzen digo gora. Eta azkenik ez zergatik ikasi georgiera, ba nik ustut oso erantzun hona izango litzatekeela, zergatik ez. Orduan, ni gehien bat erabiltzen ari naizen baliabidea liburu hau da, Beginner's Georgian, with two audio CDs, beraz, elkarrizketak eta elkarrizketa horietan agertzen diren hitz eta egitura berriak gero ondoko azalpenetan azaltzen dira. Eta bueno, orokorrian alfabetoa ikasiz gero nik ustez georgiera ikasteko modu oberenetarikoa dela. Azkenean, irakurriaren irakurriz eta entzunaren entzunez CD batekin eri baitator, pixkanaka zure hizkuntza mailak obera egiten du. Gero bideoak ere erabiltzen naiz, eta niretzat batzuetan pixkat atxeren aldi bezala hartzen ditut. Batik bat bada Giorgio Mevroni, beste ingelesetik georgierera dagoen, bueno, hau kasontan YouTubeko kanal bat. Ikusten duzuen bezala hau da Roni. Hello my friends, my name is Roni and welcome to a lesson. Shen jar. Is aris. Nahiko bideo dibertegarriak egiten ditu. Eta gainontzean, bada beste neska bat, georgiarra bera ere bai, txineratik georgiarra egiten ditu bideoak, eta horiek ere ikusten ditu tarteka, eta nahiko oinarrizkoak izan ere politak dira, eta ongi eginak, eta bueno, beste aukera bat da. Alderdi garrantzitsua, hizkuntza bat nork bere kabuz ikastekotan mintzamena da. Eta hizkuntza gehienentzat nik erabili izan dut plataforma Italki izan da. Esango nuke, bueno, frantsesa, gaztelania edo Euskal Herrian ingelesa ikasteko irakasleak era presentzialian egon badaudela, baina hizkuntza txikiago bat georgiera kasu ikasteko normalien internetera jotzea nahiko erabaki ona izango litzateke. Eta bueno, berarekin klaseak nahiko divertigarriak dira batetik, azkenean presiorik gabekoak direlakot, baina nik pixka Beniluiz poliglotorren gixara nahiko gustuko dut alik eta goizen hitz egiten hastea. Beraz, kasu honetan, gure eguneroko klaseetan, egunero klase bat hartzen dut berarekin. Ba, saiatzen naiz alik eta gehien georgieraz hitz egiten, naiz eta oso hitz gutxi izan eta aditzekin inolako idearik ez izan. Eta bueno, ez badakit hitz bat, rogorariz kartulat esaten dut, nola da georgieraz. Eta bueno, honelakoa da gure elkarrizketa momentu honetan, aste bete pasatuta. Bai? Gak vetili Max. Kok tre gak vetili Max. Da tve erti tve minda la parakopi abit kartulat. Abit. Yeah, ara zalian so. Kargat, magram patara. Sota.
Atzota. Orduan ara, ikusten duzuen bezala, enaiz bat ere gai momentu honetan hezkuntza honetan elkarrizketa bati eusteko, baina klaseak baino elkarrizketak dira. Guri arteko solasaldiak, azkenean horrelan ikustut niri ustez lortzen baita bateko erosotasun hori, gaitasun hori. Hori da gaurko bilorako. Mila esker ikusiatik, ia zuei ere Georgiara ikasteko grina piztu dizuen bideo honek. Bueno, hemendik iruz palabastetara elkar ikusiko dugu berriz, eta orduan ikusi dugu hizkuntza erronka honetan zenbat Georgiara ikasi dudan.